Atlantikoanik ez ere zutelako bizitza inon. Baina aprobetxatuko dugu, zergatik ez, adierazteko. Orduan, irakaslei emango diet aukera, bat eta hiru esaterakoan, ikaslei esateko pelma. Bale? Uribe Olivares, Daren Crespo Basabe, Eki Uribe Río, eta Italia Lazkaria. Gorde egin zuten eta ordutik aurrera jolasteko erabiltzen dute. Hori bai, bat kanpoan geratu behar da beti Bukal esan zuen Williamek, baina orduan estralurtarrek atea bota eta abal egin zuten. Abal ez! Orduan aireontzian lur planetaren zabiatu zen. Eta...